Ni zarauztar naiz, zarauzko kalekoa. Eta pentsatzen dut etxeko irrati zaharrean, sukaldeko irratian entzun bonituela. Harreman bat, banuen oso laritzarekin. Baina, askoz gehiago gustatzen zitzaidan musika edo literatura, hamabi urtetatik, emezortzi, emezetzira. Amuritzen entzun duenean, laroiko txapelketan, errege goiz bateko azken opari dut izan zen. Eta esan diteke txapelketa nagusi hau nagusia dela, alegia, zaharra. Ez dirudi, baina aspaldiko txapelketarik zaharren. Amuriza, Lopategi, Jonen Beitza, Sebastian Elizaso, Iñaki Murua, Sarasu eta ni geunden finala baino bataz besteko zaharrakoa dute oraingo finalista erdiek. Erdi finalistek. Beraz, bai, txapelketa nagusia iruditzen zaitu. Adinez. Eta alde hortatik iruditzen zait, txapelketa interesantea, segurazki belaunaldi baten azken nengo izango delako, eta belaunaldi hori hain izan da ona eta hain izan da zabala, tapoi efektu desentea egin duela. Gero oso nabarmena emakumea, emakumeen presentzia, nirez presentzia bakarrik, zailkatu india, parte hartzaileen erenak zian emakumeak, eta zailkatuen erdiak dira emakumeak. Beraz, horrek ere zerbait esan nahi du. Estadistikan ere netik erdida pasatzea sekulo saltoa da. Eta gero, oraindik ere ez da biztatu, baina oi, final erdietan eta finalean biztatuko da, ja, persoogintza garatu eta euskara garatu baten isla izango da, txapelketa. Bosei hizkuntz estilo diferente neurtuko dira. Beto. Bueno, erratibotasunez, ez da? Basoa erdi utxa da dago erdi betea, ez dakit ze esango duken, momentu batzutan baikorra naiz. Gudu megin dela ikastolako bakarri egiten duen kalea euskeraz. Bai ikastetxe guztietako zutzen dira kalea euskeraz. Gertatzen da hori, hegemonikoa zaren tokitan jendeak oso da eskotzen duela, gehiengoaren alde. Hegemonikoa ez zaren tokietan ja zailagoa da. Alare garbi daukat, ena izela purista, adibidez. Eta esan edozein euskera on iruditzen zait baldin eta aintzat hartzen bada nork hitz egiten duen. Bueno, euskera kontutan uste dut kalitatea kantitatetik datorrela, inork ez dugula nahi euskera bat gutxi batzuk eta gai jakin batzuk buruz hitz egingo duena. Nahi dugula euskera bat askok eta gai guztiei buruz hitz egitekoa. Orduan, degradazio prozesu bat normala da. Gertatzen dena da, degradatu bai, baina prozesu horrek eskatzen duena baino gehiago ez genukela degradatu behar. Plastikozko ziklista batzuk karri ditu. Hau ez ziren gure honetako postaio maiteenetakoak eta gutxi aldatu dira denboan zehar. Oain dala, berreta marrola urte horlako esia zian, da guai, bai, bat besu alzata, bestia manuia nagozita, bestia makur egin da, bestia botelien indik eanaz, da guai, betikoak. Hola, triangulo batean etortzen zian. Gau, zarautzen ondartza bertan geneuken, eta ondartza jolaserako politak zian. Egiten genuen ondarrean zirkuitoa, bere tunelekin, aldapakin, peralterekin eta bar, eta kanikekin, ba, kanika botatzen zenuen eta noraino iristen zen, ba, zu jartzen zenuen zure ziklista ba, Perurena edo Momine edo Paco Galdos arrando denez, han jartzen zenuen. Eta gero ba, zure aurra gozekoan edo atzerago edo hasiko favoritua da, zapiein tarpatena da. Eta da, gure zorotik lapurtzen dituk zartzak eta urritzak. Eskatu eta ematekore ez gaitu korrein murritzak. Alberten zian jarriko honik ignaidekena egintzak. Arrapatuta preso sartzeko pentsamentutan gabiltzak. Bueno, gustatu dut ez egin beste egin.
eta garai bateko bersokeraren zantzuak ditu, ez bakarrik ikari delako, baizik edozein lerro jarri eta funtzionatu ditu dugulako bersoak. Andreu Eskarri? Arrapatuta preso saltzeko, pentsamentutan gabiltzak, advertentzian jarriko otinik, ignaidekenak egintzak, gure zorrotik postutzen ditu, zahatzak eta urritzak, eskatuta ematekore, ez gaituko rimurritzak. Hori da lehenko bersokeraren ezaugarrietako lotura bai, baina sintaxi ez.